Egia da, beti ukidotela, hori, ez, amets hori, ume moduan, ero, ez, ikusten genduan, guazen, bere momentuan, ez, pelikula, eta ikusten zenduan, amets horietako bat izan ezala, ez, aktore, abeslari, ero artista. Telefonoz deitu zozten, eta ustot kotxian noiala, ero, eta kriston sustu hartu neban, ze egia da, nekala hor casting prozesuan bebai, pizkat, beldur hori de, gogoa dakat sartzeko eta ilusioa handia ingo zoztan, baina badakit bertan sartzia kriston responsabilidadia dela. Da proiektu bat izen potolo bat dakana ez, hemen, Euskal Herri mailan esan nahi dut, ETV-en botatzen dalako, gaur egungo gaztek eta umeek nik uste dut eduki gutxi dakatelako zentzu horretan ikusteko, orduan, nik asko baloratzen dut eduki horiek. Aurrestrenaldia aste batzuk barru izango da Donostiko Zinemaldian, Belodromoan, 2 saio ditugu, Iraiako 24 eta Iraiako 26, asteazkena eta ostirala. Nire pertsonaia ditzen da Roke, da, mutil gazte bat, esango dut, ez ikaslia bilakatzen da Navasakabiko udalekuan, datorrena bere lagun min Azpirekin. Roke dala lehengo itxura, zero izaera, ez pertsona nahiko fuertia ero, nahiko, esango zuet, beldurra, ez, sortu aldabena inguruarekiko, baina egia da gero jendia ezagutzen da benian, bere bihotza biguntzen doia eta bere beldurdanak kentzen doiaz. Eta dakatran mozo politxa bere pertsonarekiko, orduan, nik uste dut gustauko jatzuela. Gidoiak ondo ikasi, pertsonaia ondo eraiki, jakin nundik jun aldan, nundik ez, zerrek molestau aldotza, zerrek ez, zer gustatzen jako, zintzuk diran bere beldurrak. Orduan, nik aurretikan nineban lan potolo bat, nik uste dut danok moduan, pertsonai hori eraikitzeko eta bereziki zuzendarian laguntzakin eta lankide guztien laguntzakin. Eta nik uste dut aktore mundua nahiko zaila eta nahiko, ez, bere misterisuak badaka eta bere funtzionatzeko moduak bai, baina nik uste dut olako proiektu potolo batek eman aldoztana dela hori, jendeak ezagutzia eta norbaitek bere proiekturako aukera moduan ikusten badozta, hor egotia. Eta aktore lanak eskatzen dau castingak eta probak eta ez-eskuak eta baieskuak, normalian baieskuak gutxi izaten dira, baina probakin eta probakin. Eta berezik nik uste dut aktore berri bat bazara ero gutxi ezagutzen badozu mundua, norbaitek laguntzen badotzu prozesu horretan, kasu honetan representante batek ez, azkenian lagunduko dotzu ezagutzera alde honak, alde txarrak, nundik bai, nundik ez, eta bereziki bide lagun izatera, holako prozesu bat. Enpresagintza ikasi neban bere momentuan, ekainean amaitu neban TFG-akin, eta ni enpresa baten lanian nau, orduan momentu honetan bi munduak uztartzen nabil eta bi munduak konpaginatzen, hasi berri naiz ointxe, ez? Udatik bueltan, orduan espero dut kudeak eta on batekin eta gestio on batekin nire bizitza nahiko erosu izatia eta gauza gutxiri ez esateko aukera hori eukitzia. Baina ni saiatuko naiz eta nik uste dut ointxe dala momentua probatzeko moduan abergai naizen gauzak uztartzeko, ero ikusteko ni bebai nola sentitzen naizen. Proiektuak holan biztan, holan esan aldotzute zetz, ointxe amaitu berri nahuelako guazenekin, eta ointxe guazenek bebai ekarriko ditxun kontzertuetarako eta hor prestaketa bat dau bebai, eta kontzertu bira bebai mai gainean dau, orduan, ni irekita datorren guztirako. Argi dakat nahuela momentu baten, egon izela irekita datorren guzti horri.